Iraileko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Gaur konektatu daude internet bidez Aritz Larrañaga eta Itziar izan zinetziak, besteok hemen gaude eta hasiera emango dugu beraz. Lehenengo puntua, aurreko bilkurari dagokion aktaren zerrigorra onartzea hala badagokio. Ez dakit inor badokan ezer esateko, iradokizunik bat, zerbait komentatzeko. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontrola. Ez dakit inor badaukan zerbait harturik, zerbait esatzekorik. Bai. 373garrena diziplina espedientea galdetzea azkenean zertan geratu izan, zehozagun errekursoa jartzeko aukera, ea zerbait gertatu da, ondo juntan. Bai, normaltasunez junta guztia, egin zitzaion jakinen ezpena, eta gero osakeak jasotzea etortzeko jatzen zitzaion. Gaur plegoa jakinen ezpena, baino goibaren bizi da, kostalda, horren alegazioak edo zerbait esateko epea diakokatzen zaio. Gaur urteak ezer orkestu baina. Eta egia dago zen bida ere, zenean ere zuela ezer esan, beraz, pentsatzen dut. Bai, da, komentatu edo bere garaian jakitaratik. 375garrena, hauek ez ditut begiratzeko aukerarik izan eta praktikan tendera dela. Aipatzen du igogailua espazio publikoan, nire zelantzan dene. Agirretxe plaza, ez bada bilgaizki, da erabilera publikoko espazio pribatu bat. Bertan da, ala espazio orgertu nunbait espazio publikoa dela. Zaltan, ezer okupatzen den, edatik hori irigintzako agizuten txostenak, detentzien ama metrotapiku okupatzeko beharra zaukala, eta duen orain unabete onartu zen arabera, benbiren azitzen. Ados, txosten hori edo ez da iristen bat, hori ikusteko bezerban, zuzendu behar baldin bada espazio publikoarena edo erabilera publikokoa balitz ere, udalari legokio baimentzea erabilera publikoa daukanean. Nik uste dugu. Bai, zer eskari bat egon zen eta arazoa zeuden bi portalen artean eta bi udalak esan du nola egin behar da. Obra hori guztientzako ondulagarri zen da interesan. Bale, primera. 378garrena eta 383garrena kontu baten jartzen du kultura eta kirola, eta gero 383garrenean kirol zaileko ulertzen dut batetik handala kulturakoa, bakarrik ez, kultura kudeatzailea, ala kultura kirola da. Kultura eta kirola da berez, eta bestea da kirolean lagunduko dion dinamizatzailea. Bale, nire hasieran dut nuen kulturako zala bakarrik eta gero jate gazteria eta kirola. Hor, bai batzea, gure atxilotu bezkatutako bidearen edula kurso hasieran, indonen hasieran, eta bertan eman zitzen gula berri, beste baterako eskertuko genuke pixat administrazioa funtzionamendu egokienerako dagoen olako gaien gainean adiret azkarren jakinen gainean egotea. Gainera, komunikatintzagatik bakarrik, kultura eta kirol kudeatzaileen izendapena bitarteko funtzionarioaren izendapena da, bitarteko funtzionario izendapena, ginen ez ere 3 urte urtebeteko luzapeneko aukera izan dezakena, eta kirol saileko dinamizatzaileena aldiz, abuztuaren batetik 2025ko maiatzen loketa markera bitartekoa da programa bateko batera. Ez baldin badago bereztara erditu, gero jaso dezaketaren da. Ez estea zaila pribatuan dauden ezi bat konpontzeko eskaera. Hau nundan... Mogeltaren da, mogel 6 zenbakia hartzeko aldea, hor badago etxeen atzeko partean, eskolako pareka eta etxeen artean malda bat. Eta hor badago
eta eskatuz. Begiratu da katastroan, lurroiekin horren handian jabetzan eta ezia dagoen leku hori komunitateari dagokio. Horregatik esesten da zionen konponketa. Egia da, gorago hor zuaitz bat ere kendu da gauten, hausoko horiek ere eskatuta eta zuaitz hori tentzea udara ez egokio. Baina eziaren konponketa biztez. Egintzaren txostena dago, hori azaltzen duen. Hirurehun eta laurogeita bigarrena, hasiera ematea, gizarte zerbitzutako udalerekineko taberna kafetegia hasieratzeko zerbitzu makinako, kontratua hasieratzeko, publizitaterik gabeko prozedura negoziatua. Ikusita dekretua abuztuaren batekoa eta beste jakitea nola. Horren dekretuan azaltzen du ez, baiatzaren ostean akatetza dekretuan indikatez sortu zen gizarte zerbitzuetarako kafetegiaren guztiatzeko zerbitzuaren kontratazioa martxan jartzea eta ekainaren bosterarteko epea zegoen proposamenak aurkezteko gutxik gelditu zen eta behin gutxik geldituta aukera dago negoziazio zuzenaren bitartez ez lehizena edo emateko. Arbiletik jubilatu elkartetik etorri zen proposamena bereikin harremanetan jarri zen interesa zeukan persona bat eta arbiletik etorri zitzaigun proposamen hori persona horrekin hitz egin zen eta horrekin kontratua sinatu gabe dago, baina jakinerazko batzuk ditzizkio, errekerimentu batzuk, dokumentazioarena eta hori eta astelehenean firmatuko da segurasko kontratua. Negoziaketa burutu da eta akordio batera formalizatzeko dago. Hori dago ere. Behin sinatuta horre lan batzuk aurrikusi zian. Ez dakit dana... Behin sinatuta udalak baditu egin barreko lan batzuk eta bat da bertan dauden elektrodomestiko eta gainuen inventarioa eta ondo dauden ikusi hirigintza sailarekin. Gaur bertan hitz egin dugu hirigintzarekin eta hori eskatu saila egin dezaten eta hori da, eta arte bat ere aldatu behar dago. Badakizue, pinizala hasiera batean klaren elkartez kanpoan ipintzekoa, kontu eskatuta geneukan, libertaz eskatu zitzaion, atzean jarri horrela sarbidea zuzen izan dadin. Eta gizarte zerbitzuetarako sarreraren kontrolatuta egon dadin. Ez egitzen manu bat dugu, gorako kontrol hori galdu egiten da. Horre kontua bat dagoenez, eskatuko zailo ibarklasi egin dezala muntaketa hori. Horre ikuspena gutxo gara beraiek nahiko lukete arbilekoek, nahiko lukete zurriaren emesortzian irikitzea. Ez dakit iritsiko gara bilago, saiatuko gara horretara. Saiatuko gara horretara horretzen, ariketa gehiagitzen. Laureunda batgarrena, hori komentatu edu bere gunean baita ere, zoruzleen kontratuan aldaketa. Hau, zer zan? Amerikatu zan pixko atera zan lizitazioa, €1.500 pasatxotan, eta inorrentzan etorri, badakizu hori ere utzi ditu zala, orduan egin da zuzena egintzan, iaz zerbitzua eman zuten langileekin, enpresa bat sortu eta beraiei ematzitzaien, eta bere zioten hori, €26.000 gehiago bat zituztela, gauzak kontrolatuta igoerarena, eta zer hartzen zuztenen bat edereturena, eta orduan, €1.500.000, €1.98.000 zitzaien. Beraz, guztira, €1.196.29 izan dira. Horrengoa, Laureunda bigarrena, Simon Bera Zanuzeko lokalean obrak egiteko kontratua, nola dago? Esleituta dago, enpresa esleipen lan badaukaia esleituta obrak, udal teknikak, gazkaitzeko teknikaren falta pixka bat horreukago, baina horra azteko eta ia. Baina ia da, dana posinatuta. Beraz, ari guzti bat horren aztean, azteko moduan da obra. Eta azkena,
definitzen ditela gainera, eskulekua batikan, azken dekretua, 494. Ekaingo itzuloa platika fotovoltaikoak instalatzeko baimena ematea. Nun da zehazki hori? Hau, Zestuako udaletik etorri da oso prestu nago, eta da, Endoia da osoz, Zestuako, ekaingo jolasutik oso urbil, eta hanik etorri da eskaera. Orduan egin itzasabiak aztertu zuen, eta etxan ikusi horren inolako arrazek zegoenik, baina hori emateko eta gara egin da. Nire zalantza da, aipatzen duna ekaingo itzuloan, jartzen du hori, gertuko zelain baten edo garakoa da. Aitzularen ere duan, zaten nola baten. Aldunditik etorri zen baimen eskaera, kulturatik, eta dute jarri internet bidezko kobasuruan jarri dituzten eta sensore eta horiek etorri gabe bertatik jasoan izateko. Eta horretarako argitar pizka bat behar zuten eta plaka fotovoltaikoa jarri behar dute sistema hori elikatzeko. Eta hori da, gozo lotik, bat metrora ero, uskia ondo jotzen duen etorri da. Zer niko da gintzabaleko hori. Bale, hau edia da, Hirugarren puntua, Bialine enpresak kudeatutako 2008ko trafiko isunei buruzko alkatetza dekretuen kontrola. Hirugarren puntua. Onartzea, hala badagokio 2008 urterako taxien tarifa. Hauen pasaren duen antolakuntza batzordetik, agitax Gipuzkoako taxi elkarteak Debabarrena eskualderako aplikatuko dian tasen berri edo proposamena berri emantzen idatziz, 2008 proposatutako taxien tarifak eguneko 2,9ko egoera dakar, 2008 garrean daudenekin alderatuta, eta gutxieneko tarifak kilometro terdiko ibilbidea, eta 5 minutuko itxaron hartzen ditu bere gain, eta daukazue jaso duzue tarifak zeintzuk dira, ez dakit berezituaren edekazia tarifen zenbateko tasuna. Orduan, proposamen honeko aldeko irizpena ematzen zaigen hau batez antolakuntza batzordean, eta gaur hona atorkigu osoko bilkuratik pasagarako tasa hauen igoera eta proposamena. Beraz, hori biltzen hori mazizue, bosketara pasatu gara. 2008ko taxi elkarteak aurkeztutako igoeraren aldeko bostak. Hau batez, onartu gara dutzen. Seigarren puntua. Onartzea, hala badagokio, Lekuona Global Solutions SN enpresak aurkeztutako Itziardeba enpresa parkeko 18.8 partzelako xehetasun azterketa. Hemen 2008ko irailaren 18an egindako lurraldetasun batzordetik pasazan irizpena, emantzizien irizpena, proiektua da xehetasun azterketa bat, behin-betiko onarpena ematea, eta Itziarko industria guneko aipatutako partzela horretan, Lekuona Global Solutionek aurkeztutako proiektu baten ingurukoa. Arkitektuak ere azaltzen du informazio publikoaren 20 eguneko epean ez da aurkeztu nirako alegaziorik, eta hori horrela, horrela bidea nago zailo honi, gaur hemen, honeritzen bat eman dugu dugu bintzat. Oan, eskatu dugu, xetasun, Lekuona Global Solutionek aurkeztutako xetasun azterlanaren aldeko bozkak, hau batez. Seigarren puntua. Onartzea hala badagokio Egile Mechanics SL enpresak aurkeztutako Itziardeba enpresa parkeko 18.6 partzelako xehetasun azterketa. Hau ere aurreko bezala irailaren 18an egindako lurraldetasun batzordetik pasazan, eta proiektua da xehetasun azterlana eta behin-betiko onarpena litzateke, hemen Itziar parkeko guneko 18.6 partzenak, eta sustatzailea Egile Machines SL. Edo arkitektuak 20 egun jende horren pasa ondoren ikusi kainolako alegaziorik ez dagoena, aldeko irizpena eman du, eta hemen eskatuko dugu aurrera
xetasun azterlan honi aldeko bozkak. Hau batez. Zazpigarren puntua. Onartzea, hala dagokio, HA06 Amilaga jardute integratuko eremuan kontzertazio hitzarmena. Hemen lehiaren amaseian egindako antolakuntza batzordean pasaren duen kontua, aldeko irizpena bat zitzaion, eta izango litzake Amilagako itutze batzaka martxan jartzeko hitzarmena. Hitzarmen hori lurzoru jabetzaren 150 baino gehiago duten jabeek sustatu dezakete, eta Debako udadak eta Kluko-Ibarren artean jabetza osoaren 157,21. Kluko-Ibarrez gaiz izan, Oteiza, 2000. Ez enpresak daukagu jabetzaren 157,21. Eta beraz, bi jabe horien artean kontzertazio hitzarmena sinatzea nahikoa da, eta behin hori egin da, kontzertazio batzara eratu daiteke. Beraz, kontzertazio hitzarmena gutakatu eguna aldeko listena eman ezkero, horrela osoak ematen jarretzeko. Orduan, bozkatuko dugu. Amilagako ituntze batzarra martxan jartzeko hitzarmenari baiezko bozkak. Hau batez, onartu da. Eta azkenengo puntua, eskari eta galderak. Ez dakit zerbait dagoela zuen. Lehendabizikoa, lehen aktan ez dut esan, ados lehen delako. Baina gure zinegotziak aditzek aurreko aktan esan zuen, egiak egin zuen. Aritzela denegak esan duzuen Euskadiko Herritartasun Batzordeko gai bat izan zela jaien aurrekontua. Eta berak bilera horretan bertan esan duzuela aurrekontu hori plenotik pasatzea ohikoa zela. Eta gaurko bileran gehi-zerrendan puntu hori agertzen dezela ikusita, harrituta zegoela beste urte batzutan EAJ-ko zinegotziak jaien aurrekontua osoko bilkuran onartzea eskatzen bazuten ere. Lehen aldiz, 2008ko aurrekontua zelako plenoan aurkeztu. Eta erantzuna, alkateak erantzun zuen, ez dela lehen aldia hori gertatzen zela. 2008 eta urteiko jaien aurrekontua ez behitziren plenoan onartu. Jarraitzen du. Da puntualizatzeko 2008koa hori bai, hori zemanak Italian izan zan hasieran, eta etzan pasa, baina 2008an bai pasazan, eta azpanen karri dugu akta, eta hori, 2008 ikusteia eta batekoa, laugarren asterraiak dion 2008ko Sanroke jaien egitaragoa honestea. Bertan landu zan, irakurriet eta neko puntu luzea izan zan, eta hori azkenean onartu ziaren kontuak, aldeko boskarekin, Gabarra Hotxan eta Etxeduren boskekin, eta EAJ-aren abstentzioarekin. Hortaz, pixkat azkeneko gure zinegotziak indako ekarpenaren arira, eta pixkat handitzea lehen ugukoina prestutasuna banko berkanen guri hori bitzezitzeguna pasatzea. Azkenian ez da hala beharrezin beharreko gozala, baizik eta pixkat online izan dolako lehenago ere, eta EAJ eskatu adanez, zergatik ez da egin, gukeuki egitun bi jai horietan bat 2008koa, sartu beretan ere, plenotika pasan edun, baien eskariz, eta ero 2008an baita ere, orduan pixkat gure bandera aurkutako gantzatekin. 2008ko ezen egitako hori da, ezen egin pasatzen zaren plenotik. Egia da, Jose Luis Egitatu nio duten, aritze Herritartasun Batzordean esan zuanean aurrekontuak plenotik pasatu hartzea, ia horrela zan, eta Jose Luisek izan zidan, berez ez aurrekontuetan nazegoelako partida hori irekita jaietakoa. Orduan, ia zen pasatu, eta horten egia dana da ezin izan dugula pasatu hori izan genizuen, eta gainera ez den Euskal plenorako ondoren bidali genizuen aurrekontuak. Eta gauza bera, badantzarekin ere, horren itxik gabe dagoela bat, baina horrekoan ere esan izuen bide, eta esan izuen batzordean ere, daukagun momentuan bidaliko dizugu. Hortengo arrazoia izan da ez guztara prest. Horatzen dugu erantzuna, balizkoa da, kontua da, iten badu badugu txakatzera egiratu da, zaiatzea, entzat, koherentzia bat izaten, igual gobernu bati eskatu zaionarekin, ulergarria dela, aldaketa
aldaketa daudenean beti gertatu daizke, eta ezin da beti arduratu aldaketa daudenean danak kontrolatzeana eta gutxiago gobernura sartu dabitan, baina hori, ikusitazio insistentzia zegoen eta nahiko kritiko izan zan horrekin, eta komentatu izanarekin, iruditzen zaigu gauza bat, baina ekarpena egin da, aritze baina zinegotziak komentatu zuen lehenago ere, batzordean, komenigarria litzatekeela, eta iruditzen zaigu detaila batik baita ere, pixatu elkarlagari lotuta. Eta horiek izango liateke, zer bigarren azan ere hauek kontuarena esan zeniela ez zala prestego, baina horrean izko izan izakegu. Nik pentsatzen datorren astean gutiko dekula. Nahiko nuke, horretaz saiatuko gara. Besterik? Ez. Besterik ez baldin badago, iraileko osoko bilkurari bukaera emango dugu hemen. Gogoratu, datorren hileko osoko bilkura, ostegunean izan ordez, urriaren 21, asteazkenan izango da, urriak 30. Asteazkena. Lomizan ikusiko dugu elkar, arratsaldeko 7:00, urriaren 30. Eskerrik asko guztiok.